Bilboko 17 bat elkarte tarrikotxe Xiberoko pastoralak elkarte berrian batu dira. Taldearen helburua ezagutzak partekatzeaz gain baliabide amankomunak beren eskura ez hartzea da. Arratsaldeon ikusentzuleok eta gaurkoan hemendik Baionatik hasiko dugu gure saioa. Eraberritze lan handiak egiten ari dira etxe bizitza sozialak hirigune historikoan eskaintzeko. Horietako batean izan gara eta azkenik Euroeskualdeak Uninaen plataforma berria sortu du unibertsitateetan dabiltzania 2 milioi ikasleen arteko loturak sendotzeko. Astera goaz! Baionako erdigunean, Victor Hugo karrikan, 6 eraikin eraberritzen ari dira 30 etxe bizitza sozial, horietatik 10 oso sozial, eta 600 metro karratuko zabalera izango duen 300 komertzio eraikitzeko. Proiektuaren izena berritze da. 6 eraikin horiek biziki zaharrak ziren, batzuek 17. mendekoak, beste batzuek 18. edo 19. mendekoak. On va garder tout l'environnement de la cage d'escalier. Obra biziki tekniko bat da, eraikin bakotsak bere struktura badu. Batzuek egurrezkoak dira, beste batzuek paretak dituzue brikekin eraikiak, beste batzuek harriekin. Lan biziki interesgarria da guretzat teknikaldetik, zenta egurra behilo lantzen dugu, eta pixkanaka lotzen ari gara gure arbasoek induten lanei, eta hori gure enpresarentzat ajotasun handi bat da. Eta orduan kasik urte bat pastu dugu, ikerketak egiten, jakiteko nola etxe zaharroiek berriro errekuperatzen algin dituen, zerbait ongi egiteko. Ici, on fait à la fois du logement très social et on fait aussi du patrimoine pour Bayonne. Hemen etxe bizitza oso soziala eta Baionako ondarea uztartzen ditugu, guretzat oso ardatz garrantzitsuak dira. Ondarea zaindu eta era berean zailtasunetan den jendea lagundu nahi baitugu. Estatuko alde zaharren eraberritze programaren barruan sartzen den lanak 12 milioi euroko aurrekontua du eta herriko etxeaz gain besteak beste Domo France, Action Logement, elkargoa eta departamentuaren esku hartzea du. Alors cette opération va pouvoir sortir en 2025. Lanak 2025erako preste egongo dira eta abian diren beste eraberritze prozesu batzuk 2025 eta 2027 artean bururatuko dira. Una hemen Uninaen plataforma berria sustatzailea. Akitania berria, Nafarroa garaia eta Euskal Autonomia Erkidegoa biltzen dituen euroeskualdea da, helburua lankidetza eta sinergia berriak sortzea euroeskualde osoko eragile guztien artean, ikasle eta ikerleen artean oroz gainetik. Uninaen informazio atari berria da, erakasle, ikerle eta ikasleen arteko loturak sendotzeko tokiko LinkedIna nonbaitan, aurkezpena Le Connecteur gunean egin dute miarritzen, euroeskualdeko hezkuntza arduradunak bertan zirela. Lankidetza hauetatik proiektu eraldatzaileak garatu izan ditugu. Besteak beste, jaio izan dira ere Europar Unibertsitate proiektuak. Bada hori adierazle bikain bat. Erakundeak, unibertsitateak, eragile guztiak dira funtsezkoak lan honetan. Eta batez ere, personak. Euroeskualde osoan akasik 2 milioni ikasle dabiltza unibertsitatean, tresna berria eskura dute orain, formakuntza edo ikerketa sakontzeko. Berrogei urte beteko dira laister Ipar Euskal Herrian Didier Lafitte iparretarrakeko kidea hiltzu dela. Polemika handia piztu zuen polizia batek tiro zilbaitzuen eta ondoko auzian ez baitzuten zigortu. Sorterrian Doniban Eloizunen eta Ziburun hainbat ekimen egin dituzte otsai amaieran eta martxo astapenean. Didieren oroimena agerian hemen behar da, behoi urten burian, Didie, bere familian, bere irian, eta hala, eta Didieren, mintzatzen bali magira Didiez, be ez da nolazbait, ez da hila, ez da desagertua. Berrogei urte igaro dira eta hainbat ekitaldi prestatu ditu lagunen elkarteak memoria ekimena gertatutakoaren transmisioa helarazteko xedez. Xiberoko pastoralak,
Horrela deitzen da pastoralarekin izan duten, duten edo izango duten erakundeak bat dituen elkarte berria. Orotara, Xiberoko 17 elkarte identifikatzeaz gain, herriko etxe batzuk ere bat egin dute talde berriarekin. Basuzun bu hanitxetan idei hoi nula egin amini bat mutualizatzeko, amini bat guelana trukatzeko, ala, bai aholku emaiteko, bai materialen aldetik eta hola. Egindako identifikazio lanari esker datozen urteetako egutegia ere finkatu dute. Gure aitzinin baditugu pastoalak finkatuk hogeita hamasei hartino. Eta hor din bat utzu bai, hor gure aitzinin hamabi edo hamahiu pastoal finkatuk. Pastoralarekiko pasioa bizirik dagoen seinale. Bada dinamika ezer bat pastoaletan eta herrietan eta hola sortzen dizu animaleko bizi bat eta kartarsun bat herrietan hor din. Krisi sanitarioaren esperientzia gogoan hartuta, lehen helburua elkarte guztien artean diru baliabideak partekatzea da. Buiaz zuzien ebai, soasamini baten aman komunin ezatzea, asuantza bat bezala edo fondo garanti edo ez dakit nola euskaz nuaren behar den, alkartazun horren baliatzeko, pastoal batek arrenkua bat balin badu, amini bat arrisku horren alkarrik intratatzeko, eta hor ordin delibatu dizugu, alkarte bat sartzen delaik alkarte hortan, bat izu zama bat pakatzeko, kidekotza da, gisa eta geho pastoal, zue pastoalak soasamini bat egiten balin baduz, benefizioa mini bat, ebe argiki emintzatzeko 1000 euro zartzen izugu fon sos kopiu hortan. Dirua batu eta elkartu bai, baina baliabideak ere. Zentako pastoal batek eosi behar du, ez dakit mustrakako, mustraken egiteko taula da edo hola, hola eosten dizugu horro amankomunin eta... Pastoralak antolatuko dituzten herriek materiala partekatu dezaten zenbaketa berezi bat egin nahi du elkarteak. Batutz ehunka, arropa, kostuma, istoian zumbait zahar, geho zumbait egunko arropak, nundien, zerdien eta hola eta zenta dendaien lana dibidez aizatzeko, posible balin bada beste pastoral baten arropa bat hartzia eta berrizia. Etorkizunari begira. Gu sin horriak bezala, gibeletik lanin, lantalde hoiek, erran dutan bezala, ez duzuk presionik da baizik, ez egiten aldugu bakotxen egoen hobetzeko, eta gu horra epatu dizugu berriki bai, heltu bada udako pastoala utzi igan ondun, heltu bada gai aldi bat edo bi antolatzia, ez tabai da edo zakit guk aipatzen ginizun Jean-Louis Davain azken ibuia horren habo aipatzeko edo hola zerbait pastoalen nuguian, prefosta. Elkarte berri honek zalantzarik gabe pastoralak biziraun eta ongi biziraun dezaten bere harria ekarriko du. Denak elkarrekin indartsuagoak direlako. Le Monde de Bloc, blokeen mundua erakusketa ikusgai da egunotan Angeluko Arte Garaikideko Zentroan, Beatrix Enean. Vincent Moget artista frantsesak paisaiari buruz ditugun ideiak zalantzan jartzen ditu. Adreluak, betoia edo eta egur konglomeratuak erabilita, mundua blokeetan ikustera garamatza. Galde bati ardesten dio, nola bete espazioa? Eraikuntza jokoen eta egungo munduaren arteko eztabaidan kokatzen du bere obra. Erakusketa ikusgai izango da martxoaren 30 arte, Angeluko Beatrixenea. Gaurko saioa irudi hauekin bukatuko dugu, bihar arte!